Bizterrietan aipatu du arestian, astelenera atzeratu dutela txibiteren investidura eskuinaren elegite baten beldur. Eta injustu, jarraian, investidura horretaz, eta gobernu akordioaz, eta gobernu akordio horretara iristeko negoziazioez mintzatuko gara, EH Bilduko eledun, Laura Aznalekin, egunon. Egunon. Bueno, lehenik eta bin, zer moduz zaude, zer moduz dara mazu da? Ba, esango dizut, pixka bat nekatuta nagoela, ez oiko uda honetan, uda hain luzea, baina bitartean oso pozik ere, ea ja dena lehenbailen bukatzen den, pixka bat uda disfrutatzeko. Oporretan joan elaltzara? Egon nintzen San Ferminetan, bostegun, alde egin genuen, eta, bueno, espero dugu abuztuaren azken egunetan, pues, bai, pixka bat... Ja, esan bezala, udaz disfrutatzeko aukera izateko. Uda luzea eta berezia, izan ere, Iruñan egon behar izan duzue, baina bigarren lerroan, ez da, hor ikusle moduan gobernu akordiora iristeko negoziazio horietan. Nola ikusi duzu prozesu hori? Keskaz. Nik esango nuke, keska ahondiz ikusi dugula... Hor geratu da dira maiatzaren 28ko hauteskundeak, bi hilabete baino gehiago pasa dira eta ikusi duguna, buskeskaz ikusi dugu, esango nuke argi eta garbi eserlekuen gerra, boteren gerra, uste dut edukietaz gutxi hitz egin da eta kezkagarria iruditu zitzaigun eta horregatik atera ginen esatera prest geundela aztertzeko baiezkoa botoa emateko investiduraren prozesuan. Bai, hori horretaz galdetu nahi nizun, izan ere negoziazioen krisirik larrienean, gero abaik planto egin ziolarik PSN-eri, urrats bat egin zenuten aurrera, eta EH Bildutik eskaintza hori egin zenuten, zergatik? Uste dut, arduraz, jo genuen, arduraz, eta zen printzipio kontua, ardura kontua, ikusita negoziazioa geldirik, zeudela, guk gure irakurketa propioa egin genuen eta erabaki genuen, ba hori, agian unea zen urratsa hori emateko eta esateko prest geundela hori aztertzeko. Eta horren ondoren gauza desblokeatu egin zen. Uste dut pozik egoteko dela eta adierazi dugula gure ardura eta herriaren mandatua betetzea gure lehen tasuna dela. Eta denbora gehiagorik galdu ez genuela. Nahi. Ez aldatera horretatik PSN-e indar posizio batean? Esan edut, horrelako jokaldien ondotik ez alda atera indar posizio batetik. Jarreko izkizuta adibide batzuk, konparaziora. Buruz-buru lotu du zurekin Nafarroarekin, etxebizitza kontseilaritza edo departamentua arentzat izatea, naiz eta joan den legealdian Geroa Bairena zen eta Geroa Baik eutxi nahi zion. Geroa Baik planto egin zuenean, zuek egin zenuten eskaintza hau, seguru asko gogoan eukiko zenuten, zer gertatu zen Iruñeko udalean, Koldo Martinezen eskaintzekin eta abar. Irudipena daukat, bere garaian aldaketaren gobernua osatu zuten indarren arteko harremana eta batez ere konfiantza, ez dago, launerik onenean eta egoera horretan PSN irabazle. Nik ez dut horrela ikusten benetan, gure asmoa bakarrik izan zen desblokeatzea denbora gehiago ez galtzeko. Hori zen gure asmoa. Nor atera da irabazle moduan? Ikuste dut guztiok. Esan dezakegulako, pozik gaudela benetan, akordioa lotu izana, berandu, baina eta bitartean esan behar dut argita garbi. Nik uste dut gatazka izan dela postuen kontua eta eserlekuen kontua. Eta guk uste dugu askoz garrantzitsuago dela edukiak. Jendeak eman zigun mandatu argia, maiatzaren 28an. Mandatu hori
erantzunik gabe zegoela, eta hori nik uste dut onartezina dela. Arriskua ikusita hauteskundeen errepikapena gerta zitekeela, nik uste dut urratsa beharrezkoa zela. Eta nik uste dut gainera baliogarria izan dela, baina beti arduraz jokatzen, eta esan bezala, irabazlea nori izan den, nik uste dut Nafar jendartea. Eta edukiari dagokionez, zer iruditzen zaizu akordio programatiko hori? Bueno, nik esan behar dut gure akordioa ez dela. Guk ez dugu parte hartu negoziazioetan. Beraz, gure akordioa ez da. Eta gainera, gu ez gara sentitzen lotuta akordio honekiko. Pasa ziguten kopia bat, eskertu genien, bilera ospatu genuen ere, baina akordio ikusita ez da bat ere, ez da, osea, nahikoa izateko oso oso urrun dagoela uste dugu. Baina esan bezala, guk pentsatzen dugu inbestidura hau abia puntua izan daitekela, eta datorren legegintzaldira Euskal Herria Bildu joango da ambizio osoz, errenuntziarik egin gabe, eta nik uste dut denetaz hitz egin beharko da. Guztion lehentasunetaz hitz egin beharko da, eta guztion lehentasunak mailaren gainean jarri beharko ditugu. Marra gorriez hitz egitea benetan ez da gure estiloa, ez da gure politika ulertzeko modua, eta aurrera egiteko berriro diot denetaz hitz egin beharko dugu indar aurrerakoi guztiok. Bilera egin zenuten, gobernua osatuko duten hiru indarrekin, akordio programatikoaren berri eman zizueten, argazki bat izan zen. Aski da hori, zer iruditzen ari zaizu PSN-eren jarrera zuekiko, aintzat hartuz, joan den legealdian, hainbat akordio izan direla, hainbat harreman izan direla, bai Iruñan, bai Madrilen, Alderdi Sozialistaren eta EH Bilduren artean, horien ondotik behin eta berriz ukatzea zuekin negoziatzerik dagoela, zer iruditu zaizu, Guk balorean jartzen dugu ospatu genuen bilera, uste dut aurrera pausoa dela, baina ulertuta normaltasunean. Aurreko legegintzaldian elkartu gara zenbat aldiez. Lau aurrekontu akordioa lortu dugu. Hitz egin dugu normaltasunarekin. Beraz, ulertuta normaltasunean pues eskertzekoa da ere, eta gainera pues eskerrak eman genizkien gobernuko taldekidei. Nik uste dut legegintzaldi hau inflexio puntu bat izan behar duela, bazterkeririk ez, betoen politikarik ez. Hori azken finean da eskuinaren markoan eta ultra eskuinaren markoan sartzea, eta hori bukatu behar da, eta legegintzaldi hau unea izan behar da. Akordio programatikoaren aurkezpen ekitaldian Usue Barkosek, gero Abairen izenean aipatu zuen badela garaia Nafarroko gobernuan ikusiko dugun akordio hori, adostasun hori iristekoa udaletara ere. Alde horretatik zerbait espero duzu? Nik uste dut maiatzaren 28an PSN-eri ausardia falta zitzaion berriz ere. Ez ziren ausartzen, eta gehiengo aurrerakoiak egon badaude, eta gehiengo aurrerakoiak gaur ere daude. Euskal Herria Bildutik beti esaten dugu berdina, herriaren mandatua betetzeko eta gehiengo horiek osatzeko, gehiengo aurrerakoiak sortzeko, beti prest egonen garela hitz egiteko. Nik uste dut jendea ez dela konformatzen, eta gu ez gara konformatzen. Beraz, hitz egiteko prest, gobernagarritasunari buruz, instituzio guztietan, nola ez. Itxura guzien arabera, legealdi honetan ere, negoziazioak izanen dira, Alderdi Sozialistaren eta EH Bilduren artean, bai Nafarroako Parlamentuan eta Nafarroko Jauregiaren inguruan, baita Madrilen ere, Diputatuen Kongresuan eta Moncloaren inguruan.
negoziazio horietan presente egon daiteke, mailaren gainean egon daiteke, zentsura mozio bat aurkeztea Iruñeko udaletxean. Nik ez nuke hori esango, gure lehentasuna da aurrera egitea. Estatu Espainiarrean ikusi dugu nola ezker soberanista gai izan dela eskuinari atea izteko. Ematen du kontraesana dela, baina horrela izan da. Eskubidetan aurrera egiteko funtsezkoak izan gara eta funtsezkoak izaten jarraituko dugu. Eta hemen berdina, osea, berdina diot, nik uste dut jendearen, herriaren mandatua bete gabe geratu zela maiatzean, eta nola ez, gure prestatu nosoa hitz egiteko. Erantzuna emateko mandatuari. Eta berriro diot, jendea, nik uste dut jendea ez dela konformatzen daukagunarekin. Ez Iruñan, ez Barainainen, baina hori dela, bueno, pues jarraituko dugu hitz egiten. Eta zentsura moziorik ikusiko dugu? Nik momentuz ez dut hori ikusten. Bakarrik ikusten dut lana, ja lehen momentutik egin behar dugun lana, eta gure prestutasun osoa. Arestian aipatu duzu, marra gorriak ez dituzula gogoko, eta gogora etorri zait, Ramon Altzorrizek, Alderdi Sozialistako eledunak esan duela, zonifikazioa Euskararen legearena marra gorri bat dela, ez daudela, hori ukitzeko prest, zer iruditzen, adierazpen horiek? Pues, penagarria. Nik uste dut marra gorri eta hitz egitea, ez dela modua, ez dela modua aurrera egiteko. Guztion artean, gure lehentasun guztiak mailaren gainean jarri beharko ditugu, baina guztion lehentasunak. Eta kasu honetan, geroa bai, eta Euskal Herria Bilduk, guk baditugu amankomunean lehentasun batzuk. Uste dut, partekatzen ditugu lehentasunetan asko lan egin dezakegu. Eta eskaintza egin diegu beti, eta eskaintza egiten diegu geroa baikoei. Elkarrekin aurrera egiteko hizkuntza eskubidetan, funtsezkoak direlako eta akordioa ikusita, uste dut, esan bezala oso, oso, oso urrun dago, nahikoa izateko eta hizkuntza eskubideak jendeari bermatzeko. 40 urte ondoren zonifikazioa gainditu behar dugu. Eta horretarako ezin da hitz egin marra gorrietaz, hori ez da bidea. Baina bide honetan ere, ambizio osoz bagoa zela urrengo legegintzaldera. Horre, Euskal Gintzaren kontseiluak agiri bat plazaratu du, nahikoa gogorra akordio programatikoaren inguruan, hartan salatzen du, adostasunetan 11 puntutik 8ra jetxi direla, zenbait konpromiso errepikatu egiten direla, eta horrek esan nahi duela ez direla bete, eta bestelako kritika batzuk egiten ditu. Zuri, zer iruditzen zaizu akordio programatikoak hizkuntza politikaren inguruan dakarrena? Esan bezala, ez dela batere nahiko, ez dela bat ere ona, eta nik gogorarazi nahi dut aurreko legegintzaldian murrizketa gehiagorik ez baziren Euskal Herria Bilduri esker izan zela. Lortu genuen D eredua zabaltzea Larragan, Lezkairun, Mendigorrian, Etxabakoitzen, helduen euskalduntzearen doakotasunaren bidean aurrera egin genuen ere. Bazegoen planteatuta euskaldun edabideetan murrizketa batzuk eta gu gai izan ginen hori iraultzeko. Iraultzeko hori da. Eta gero batzutan ahazten zaigu parlamentuan gehiengoak nolakoak diren. Begira, ona? Nortzuk etortzen gara? Eledun euskaldunak dituzuenak UPN izan ezik. Ez baitiote uzten haien eledun euskaldunari, bueno, euskaldun bat baino gehiago daukate, baina batez ere bazen bat gurera hurbiltzen zena, eta ez diote uzten. Bai, baina, claro, esan nahi dut, ez azpitaldean gara parlamentuan, eta zoritzarrez, etxe honetara, bakarrik bi. Honekin esan nahi dut, zaila izango dela. Eta gizartean ere
aldaketa bat oso beharrezkoa izango dela. Hau esan da, eta logikoki, errepikatzen dut, bagoazela ambizio osoz euskararen arloan aurrera egiteko. Euskalgintzatik, eragile batzuek eskatu dute baldintza hauetan ez sostengatzeko gobernua, Maria Txibiteren gobernua, administrazioan euskaraz taldeak oker ez banaiz elkarretaratze bat antolatu du, txeke zuririk ez, leloarekin, eta oker ez banaiz alaber, hor azaldu dira, Iruñeko zeharren bideetan, varianteetan eta alako pankarta batzuk euskarofoei, zera txeke zuririk ez, zer iruditzen planteamendu hori? Pues berriro diot, marra gorrietaz ezin da itzegin aurrera egin nahi badugu. Hori da gure lehentasuna. Eta berriro diot, lan handia daukagu aurretik, zaila izango da, baina errenuntziarik egin gabe, bagoaz datorren legegintzaldira. Baina ulertu behar da, zaila izango dela gai. Zer iruditu zaizu, investidurarekin gertatu dena? Epeena, diozu. Bai. Bueno, nik uste dut, zu komentatu duzun modua, egun garela, bi hilabete begiratzen, eta orain presaka ibiltzea, pues ez dugu ulertzen. Ala ta guztiz ere, ni pertsonalki atzo bozeramale batzordean argita garbi esan nuen, guk ez dugula oztopatu nahi, benetan. Eta guk ez dugula atzeratu nahi. Baina beti ziurtasun juridiko osoarekin. Eskuinak argi utzi zuen, ez zutela hori nahi, eta errekurso baten aurrean, pues hobe da, itxoitea eta ziurtasun osoarekin investidurara joatea. Eta zer espero duzu investidura saio horretan? 7 talde gara, orain, investidura saioak ja badakigu guztiak nolakoak diren, oso luzeak, baina benetan ilusio handiarekin, gainera nire kasuan lehenengo aldiz, hitzartuko dut. Eta bueno, pues orain nabil pizka bat diskurtsoa prestatzen, beraz asteburua intentsoa izango dut ere. Aurreratuko diguzu, hor titularren bat. Bueno, pues gutxi gora bera, oraintxe bertan komentatu dizuna, horren inguruan ibiliko da diskurtsoa. Azken bizpairu egunotan hainbatetan entzun dizudan hitza izan da, zorrotzago, ezta? Zorrotzago jarduteko asmoa daukazuela legealdi honetan. Ba, legegintzaldi honetan exigenteak izango gara eta zorrotzagoak izango gara. Jendeak argi utzi du hauteskundetan, maiatzaren hauteskundetan eta uztailaren hauteskundetan, jendeak nahi duela Euskal Herria Bildu protagonista izatea bide honetan, egin behar dugun bide honetan. Orain, parlamentuan hirugarren indar politikoa gara, uztailaren hauteskundetan bigarren indar politikoa atera gara, eta nik uste dut ardura oso handia daukagula eta konpromiso oso handia daukagula jendearekin. Eta saiatuko gara hori betetzen. Atzo Maieta Eledunen batzararen ondotik atera ziren gaien artean investiduraz eta gobernu eraketaz gain bi hizkuntza politika horretaz jada mintzatu gara eta bestea autogintza edo zehazkiago adierazita autoentzako bateriak sortzeko fabrikarena badago akordio bat Hyundairen eta Volkswagenen artean Landabenetik ateratzeko fabrika hori Imarkoainera eramanen dute garraioaren irira eta jakina horren kontra dago lan batzordea Volkswageneko lan batzordea, izan ere plantillari eta kalitatezko enpleguari eusteko, uste dute ezinbestekoa dela fabrika hori Landabenen egotea. Nola dakusazu afera, gainera, aintzat hartu, zain zuzen ere, autogintzatik zatozela? Bai, benetan, nik uste dut kezkagarria dela oso, momentuz, ez dut bat ere argi Volkswagen Nafarroaren etorkizuna ikusten, oso berri txarra iruditzen zait hori, eta bat nator lan batzordearekin guztiz. Erabat, ados nago haiekin, eta nik uste dut gobernuaren aldetik ambizio falta handia egon dela, eta azken finean ez dute ezer egin hori ekiditzeko. Claro, zer gertatzen da?
ematen dituzunean diru laguntzak, enpresei, enpresei diot, diru laguntzak baldintzatu, ezer baldintzatu gabe, gero gertatzen da enpresak, batzutan, arduraz ez dutela jokatzen. Eta nik uste dut, exigitu beharko zaio Volkswageni kasu honetan, baterien planta landabenen eraikitzea, gutxienez. Duela gutxi 40 milioi jaso zuten kontrapartidarik gabe. Eta nik uste dut oso arrisku handia dela. Hitz egiten ari gara egunero eta hoa betetzen zaigu gainera deskarbonizazioarekin. Eta haren, pentsa ezazu, zenbat kamioi egonen dira Imarkuainetik landabenera eta bueltan. Eta ez bakarrik hori, enpleguaren kalitatea, zen olako enplegu mota sortuko den, benetan uste dut kezkagarria dela. Atzo PSN-eko Ramon Altzorrizek esan zuen, beti dela albiste ona, kanpoko enpresa batek hemen inbertsioak egitea eta enplegua sortzea, eta are gehiago ere esan zuen, Volkswagen entzat ez ezik beste marka batzu entzat ere lan egiterik eukiko duenez bateria fabrika, fabrikak hor enplegu gehiago sortuko dela eta negozio aukera gehiago izanen direla. Ez nago bat ere ados, kasu honetan ez nago bat ere ados, zen olako enplegu mota sortuko da. Ez da berdin Volkswageneko lanpostuak izatea edo kanpoko lanpostuak izatea, eta gainera erabaki honekin kentzen ari zaio balorea faktoriari, hemengo faktoriari. Gero egongo den arriskua deslokalizatzeko handiago izango da. Zergatik Martorellek badauka bere baterien planta propioa, zergatik hemen egon behar zen, eta nik uste dut, kasu honetan gobernuaren ardura bai dela ere. Enpresaren erabakian bai, baina gobernuak exigitu behar zaio enpresari. Ederki, bada Laura Aznal, EH Bilduren bozeramailea, osongi joan dadila oporra, osongi joan daitezela oporrak merezi dituzu eta. Mila esker, plazera handia.